Magi Sarasua. Ona zure puntuak, Magi. Ikastolan ikasle ona ote zinen. Ene amak hobeki luke hau jakinen, etxeko lanak iten finenetan finen, baina geroan hobe ote dut eginen. Gogoan aldaukazu lehen nota txarra. Gogoan dut ondotik isurin nigarra, gero behiz jiten zen alta ijifarra, ez baita izan etorri izan den bakarra. Horra Magi, bibertsu nahi duzun neurri eta doinuan osatzeko gaia. Azkenean, fini duzu eguna Magi. Kanapean etzanazira gozoan. Zure momentua da. Eguna pasa arat ta unat, gastatua zait indarra, ta itzali zait bibegietan, goizean nuen pindarra, naiz eta etzen falta josteta, naiz majaztu ijifarra, espero nuen momentu hauta, nola pasatu den marra, espero nuen bakarra hau zen, ta dut aitortu beharra, lehen ohia bukatu aintzin, ene aujaren nigarra, ene aujaren nigarra. Liburua dut pausatu eta haze ataka estua, berriro ere aujan nigarrez, denbora ez dut aurreztua, bere gelara joan naiz eta ohean hartu lekua, nola ñuñu bat hartu diodan, bisaia